Beno, berri zaren ere partetik ongi etorriak. Lehenengo elkarri irakurriz dinamika honetako lehenengo solasaldira. Pixka da azalduko dut elkarri irakurriz dinamika zertan datzan, norbaitek ezagutzen ez badu argi izan dezala. Beno, 3 idazleri gai amankomun bat ematen zaie, eta haiek ipuin bana idatzi behar dute gai horretatik abiatuta. Gaia bakoitzak nahi duen estuki edo ireki hartuz. Eta gero 3 autorek beste 2 ipuinak irakurri behar dituzte, horregatik elkarri irakurriz, berez autorek besteen testuak irakurtzea sustatzeko dinamika bat da. Eta hemen elkartzen gara, 3 ipuin horiei buruz eta gaia berari buruz solastera. Orduan, nire helburua da nik gutxi hitz egitea, espero lortzea, eta zuek asko hitz egitea, orduan, saiatuko gara. Oraingo solasaldi honetan proposatutako gaia mailegua izan da. Mailegua hola kontzeptu zabala da, gero sartuko gara horretan. Eta pixkat 3 autoren aurkezpena egingo dut, nahiz eta zukia egin duzu, baina alde batetik Goizalde Landabaso, Deustuko kazetaria eta idazlea. Dozena erdi liburu dazka... Errebindikatu behar dugu. Horregatik badera. Anexioaren mende bat eta gero oraindik ere errebindikatzen dugu. Deustuko kazetari eta idazlea. Dozena erdi liburu argitaratuta dauzka, kronikak, narrazioak, poemak, korrespondentziak, eleberriak, ibilbide luzea daukan idazlea daukagu. Maiane Txoperena, kazetari, bertsolari eta eleberrigilea da. Endaian sortua da, baina Lesakan bizi da, eta berak esan bezala bipolarra sentitzen da pixkat herriari dagokionez. Eta hori oso ondo dago. Eta 2020 urtean Gazteluma bekari esker ene baitan bizi da eleberria kaleratu zuen, eta 2022 urtean ez zerran inori izaneko eleberria kaleratu zuen Igartza sariari esker, saria irabazita. Eta Ainhoa Urien, Abadiñon jaiotako idazlea, gai jartzailea, Ahalduntze Bertso Eskolako arduraduna eta Euskal Herriko Bertsozaleen Elkarteko lehendakaritza taldekoa ere bada. Saiakerak eta narrazioak argitaratu izan ditu, eta martxo aldera aurkeztuko du Ehun zaldi trostan, hau spoiler totala da, ezta? Egin nezaken spoilera? Ehun zaldi trostan bere ipuin bilduma berria Ignazio Aldekoa beka jaso duelako, beraz oso pozik gaude liburu berri izango dugulako eskutartean. Eta, zer gehitu nahi duzue? Zuek, zuen buruari buruz? Ez? Ordan asko izan barko dut nik. Eta ez dakit zuen artean lehenagotikan ezagutzen zenuten elkar edo ez, baina dinamika honek daukan parterik ederrena hori bera da, ez zuen narrazioi esker besteak ezagutu ahal izan dituzuela. Gutxienez narrazioak erakusten duena, ez, idazle horri buruz. Orduan, proposamen bat egingo dizuet. Eskatuko dizuet bakoitzari beste baten narrazioa pixka bat laburtzea. Horren helburua izango da, bai hemen gerturatu zaretenak eta ipuina irakurri ez duzuenek pixka bat ipuina ezagutzea, ipuina zertan datzan, eta beste alde batetik jada irakurri dugunok beste ikuspuntu bat jasotzea. Eta batez ere izango da pixka bat idazle hori aurkeztea bere narrazioaren bitartez, bai? Aldugun moduan da oso modu librean. Hemen beti dator galdera, spoilerra egin daiteke? Noski. Hori nire iritzia da, spoilerra egin barko duzue, bestela hemen pasako dugu ordutxo bat, sekretupean hitz egiten eta ez dauka zentzurik, orduan, sentitzen dut irakurri ez bat dituzue, destripatuko ditugu ipuinak hemen. Orduan, iruditzen bazaizue, Ainhoa zurekin hasiko gara, eta Maian eren ipuina mesedez laburtu alba iguz. Laburtu. Kompromisoa. Mendi batean gertatzen den, mendi inguru batean gertatzen den ipuina da, mailegu inbertitu bat dauka izena, eta niri asko gustatu zaidana da mailegu eta inbertitu egotea esaldi igualean. Ez dakit, iruditzen zaidalako dela bueltaren buelta bezala. Orduan, oso jolas interesgarria iruditu zait hori.
GR bat egiten ari den pertsona bat da protagonista, ez protagonista bakarra, badaudelako gehiago, batez ere berak bere mendibide horretan topatzen dituen beste pertsona batzuk, berarengandik, esango nuke, berarengandik desberdinak direnak bizieraz, ez? Hasteko eta behin bera, GR-a egiten ari den pertsona hori hiritarra dela esaten delako, paristarra, edo, bueno, gutxienez Parisen bizi dena, eta badago mendi zinguratutako leku batean. Orduan, gurutzatzen dituen pertsona gehienak eta hartu emana daukan pertsona gehienak badira mendiari eta naturari atxikiagoak eta hiritik apartekoak. Eta hor, asko gustatu zaidan gauza bada, ze uste dut oso ondo oso ondo adierazten duela hiri eta landa edo hiri eta mendi zera hori, ze momentu batean artzain batekin topatzen da, eta artzainak esaten dio, ez dut gogoan zehazki esaldia, baina esaten dio, eta nor joaten zarete mendira Parisen edo horrelako zerbait. Ez dakit artzainak esaten dio, edo, bueno, topatzen duen norbaitek esaten dio, nora joaten zarete mendira Parisen, eta oso iruditu zitzaidan oso galdera aproposa adierazteko dikotomia hori, ez, hiriaren eta herriaren edo hiriguneen eta landa eremuen arteko zera hori, eta baita nola batzuek mendia edo landa eremua edo natura bizibide eta bizitoki eta ogibide eta daukaten, eta beste batzuk, kasu honetan hiritarrak eta kasu honetan protagonista paristarrau, nola joaten den, ez dakit, hiritarra asko mendira joaten diren bezala, ez? Izan daiteke lasaitasun bila, izan daiteke erronka pertsonal bat betetzeko, izan daiteke erromesaldi moduko bat egiteko, eta uste dut, ez dakit nahi eta nahi gabe, baina uste dut lortu duzula oso ondo adieraztea dikotomia hori. Gero kontua da, truke sistema bat edo adierazten dela, hemen, eta hor asko gustatu zait kularen kontzeptua, ez nuen ezagutzen, eta gero pixkat ibili naiz, antza kula da, ulertu dudanagatik, Papua Ginea Berrian egiten den horrelako truke sistema bat, edo gizartea egituratzen duen truke sistema bat, eta pixka bat hori ekartzea ere asko gustatu zait, eta beti ere distantziak salbatuz, eta bakoitzari berea emanez, ez? Baina hori ekartzea interesgarria iruditu zait. Eta gero, badaude ipuinean zehar, asko gustatu zaizkidan detaile batzuk, adibidez, borda batean pasatzen du gaua, ze galdu egiten da protagonista paristarrau, eta orduan artzain batekin topatzen da, eta artzainak eskaintzen dio babesleku bat, eta gaua pasatzeko toki bat. Eta batean, ez dakit nola, esan aurreiritzi guztien kontra eta estereotipo guztien kontra, borda horretan badago La condición humana izeneko liburu bat, ez? Eta irudia oso ederra iruditu zait, baita hori estereotipoak modu horretan apurtzearena, ez dakit nola esan, espantu handirik gabe edo arrabotsa handirik atera gabe, nola batzuetan apurtu daitezken estereotipo horiek, ez? Aldarrikatu gabe edo gauza, ez dakit, detaile txiki baten bidez. Eta, ez dakit zer gehiago esan, hoxe. Uste dut oso ondo kokatutako ipuina dela ere bai, asko agertzen direla geografia eremuak, eta nik beti izaten dut horrelako erreparo moduko bat ipuinak eta idazterakoan, bai pertsonen izenak asmatzeko, eta horregatik ez ditut askotan erabiltzen, eta baita lekuen izenak jartzeko, leku errealen izenak jartzeko, eta uste dut zure kasuan leku errealen izenak jarri dituzula, eta iruditu zaita ausarta, agian ni ez naizelako ausartzen hori egitera, eta oso ondo kokatzen duela hori, ez dakit, bai kontakizuna ondo kokatzen dela leku horietan. Gero ez dira berezikinik asko ezagutzen ditudan lekuak, baina, uste dut ondo ezagutu ezarren ondo irudikatzen direla, eta... ez dakit, horrelako zerbait izango nuke? Zuk zerbait nahi batzu? Zagit, igual laburpena baino interpretazioa egin dut, baina... Men libre, bakoitzak nahi duen moduan egiteko.
irakurtzeko. Ados, orduan zuk orain, Maianek, goizalderena laburtuko diguzu. Vale. Bueno, egunon eta eskerrik asko gonbidapena datik eta ongi etorri deni. A ber, enaiz hola bereziki abila sentitzen ipuinen laburpena egiteko, baina bueno, saiatuko naiz, egon dauzkat 8.000 apunte. Bueno, goizalderenak okupazioa ez da mailegutza izena du. Gero kuriosia dut zuri galdetzeko izenburuari buruz. Esango nuke zientzia fikziozko istorio bat dela. Etorkizunean kokatzen dela. 2170 eta 2187 urteen artean edo. Baina paradogikoki edo iraganera salto bat egiten duena gero historian zehar. Pinpilinpauxa bat edo nola? Bat. Pinpilinpauxa bat izeneko denboraren makina bat dago, ideia bat enpresarena. Eta protagonista da Aster Isabel Andrea izeneko emakume bat. Eta, bueno, kontua da, denbora makina horri esker, denbora makina horrek ematen dizula aukera, historiako personaia, oza, iraganean existitu den personaia historiko baten gorputzean sartzeko eta bere barruan bizitzeko, hori da nolabait mailegua, Bueno, eta horretarako uniberso diferenteak daude, historia ez da bin aldatu, ez? Zuk mailegu bezala hartzen zuen gorputzean ite dituzun gauzek ez ezaten historia aldatu. Eta, bueno, kontua da, Aster Isabel Andrea, protagonista hau, sartzen dela nola esaten da? Erzsébet Báthory kontesa odoltsuaren gorputzean, hori hartzen dugu mailego bezala. Bueno, eta nola, spoilerrak egin daitezken. Esango dut, bukara aldera akatxo bat gertatzen dela nolabait sistema horretan. Bueno, kontua, hasteko denbora mugatu batez hartu dezakezula gorputz horren mailegutza. Ze bestela, bueno, aukera dago, igual hor gelditzeko betirako, bueno. Eta, bueno, kontua akatxo bat gertatzen dela, eta da, Aster Isabel Andrea eta Erzsébet Báthory kontesa aldi berean daudela nolabait gorputz igualean elkar bizitzen. Eta gertatzen da, pentsamendua izeneko kontu bat, eta da, hori, bi arima horiek edo aldi berean ari direla bata bestearen pentsamendua irakurtzen. Eta, bueno, iruditu zait gauza oso interesgarria eta idea oso politat, ze, bueno, askotan pentsatu izan dudan gauza da ez, ederra litzake beste personen pentsamendua irakurri alizatea, baina, bueno, aldi berean zurea irakurtzen ez badute, claro. Kasu honetan ez da hori gertatzen. Eta hoxen, bueno, eta azkenean itzultzea lortzen du, eta nolabait bukaeran Aster Isabel Andrea kontratatu egiten du enpresa honek, pentsamendua sistema hori gehiago arakatu nahi dulako, eta ipuina bukatzen da hurrengo bidaia baten hasiera izango litzateken hortan. Bueno, hau laburpen kronologikoari dagokionez. Gero, izaera aldetik edo, iruditu zait umore asko daukan ipuin bat, eta hori gustatu zait, igual ez delako nire joera bat edo, baina, bueno, ongi pasa dute irakurtzen. Gero adibidez, zientzia fikziozko etorkizuneko gizarte hori nola irudikatu duzun gustatu zait, hitz diferente pila bat sartu dituzu, gizarte horren funtzionamendua esplikatzeko. Gero adibidez, nola etorkizunan kokatuta dauden ere gaur egun normaltzat ditugun gauzak bitxiak iruditzen zaizkie, eta orduan gure gizartea analizatzeko ere gauza interesgarriak ematen ditu. Bueno, laburpen bezala,
Eta bia puntu bezala, horretziko dut, ez dakit ados dauden, esan dituan gauzekin. Zer gaitu nahi baduzu. Ez, oso ondo laburbildu du, osea, nik uste baino asko sobeto, niri ikaragarri kostatu zitzaidan arilkatzea dena, eta zu zoragarri endozu. Bueno, bazuk Ainoarena aurkeztuko diguzu, mesedez? Bai, bueno, hau liburutegi publiko bat da, protagonista euskerazko poema liburu bat da, inork maileguan hartzen ez duen euskerazko poema bat, gauza arrunta, zenbat egongo dira gure liburutegi publikoan, edo publikoetan. Eta kontua da, bueno, berari hastia ematen diola, hasti existentziala, bere buruari buruz, hausnarketa egiteko liburuaren presentziari buruz eta irakurtzaletasunari buruz eta idazleei buruz, ere bai eta idazteari buruz, ez? Gauza da norbaitek maileguan hartzen duela poema hori, nik ulertu dudanagaitik doluan edo dagoen norbaitek hartzen du, liburu horretan esaldi bat dagoelako dolua arinduko duena, edo bueno, bintzat nolabaiteko lasaitasuna emango diona, eta maileguan hartzen dute liburu hori, liburuarentzako esperientzia erabat berritzailea da, flipatu egiten du, sekula espero ez zukeen edo ez lukeen gauza gertatzen zaio. Eta gustatu zait ipuin zirkularra delako, ze ipuinetan oso zaila da niretzako edo borobiltzea, eta uste dut ondo borobiltzen duela, ze bueno, spoilerrak egin daitezkeenez, nik ere egingo dut, maileguaren ondoren, liburuak amaitzen du kutxa beltz batean, hau da, mailegua bueltatzen duzunean, beti kutxa batera sartzen duzu, eta ez dakizu zer pasatuko den zera horrekin, liburu horrekin. Niri zer pentsa eman dit gauza askorekin, eta da, persona batek maileguan hartzen du liburu bat auskalo zergatik, ez da azaltzen, zergatik persona hori doan zuzenean liburu horrengana esaldi hori bilatzera, eta esaldi hori aurkitzen duenean, hau da, nolabait berresten duenean, esaldi hori hor dagoenean, liburua abandonatzen du. Eta iruditu zait, jenteak maileguan edo erosi edo berdin zait liburuak eskuratzen duenean edo dituenean, zer egiten duen liburu horiekin, ez? Ze askotan badakigu apaletan gelditzen direla, baina, bueno, egongo da, jentea liburua hartzen duena, zabaldu, irakurri esaldi bat, eta irakurtzat ematen duena liburua, ez? Zertarako irakurri, zertarako idatzi orduan, ez? Agian hasi behar gara jaikuak idazten edo esaldi publizitarioak eta ja. En fin, bueno, zer pentsa utzi didala. Oso ondo. Bueno, egia esan da nik gero aipatu eta atera nahi nituen gaietako asko jada hemen atera dira, orduan, bueno, gero saiatuko nahi zoiei hildoa jarraitzen. Baina lehenengo galdera orokor bat egin nahi nizuen hiruei, zuek gaia jaso zenuten, ezta, mailegua, olako kontzeptu zabala gainera, ez? Eta nola izan den enkargua jasotzeko momentutik ipuina idazterako prozesu hori, ez? Gaiari nola edo nondik heldu. Eta batez ere, zer sentitu duzu gero edo ze pasa zaizu gero besteena irakurtzerakoan eta ikusterakoan gai berdinari zenolako irakurketa hain ezberdinak ematen ahal zaizkion. Ze konkretuki kasu honetan hiru ipuin hauek hiru mundu dira, baina erabatekoak. Estiloari dagokionez adibidez, goizaldezu zientzia fikzioa proposatu duzu, zurea esango nuke igual dela naturalistagoa edo realistagoa, eta zurea igual poetikoagoa, azken behatean liburuak berak hitz egiten duelako, ez? Eta hiru estilu, hiru atmosfera, hiru mundu oso diferente. Orduan, zein izan da zuen esperientzia, bai idazterako orduan eta bai besteena irakurtzerako orduan, nola sentitu duzuen hori edo zer jaso duzuen horretatik? Bueno, niretzat izan zen faena bat. Esango dizuet, irakurri nuenean mailegua, pentsatu nuen, mailegua, baina zeitz da hau. Gero maileguak eramaten zaitu liburura, eta nik liburutik ihes egin nahi nuen, eta, aldi berean beste gauza bat idazten ari nintzen, eta idazten ari nintzen erzebete bat horiren inguruan, gauza bat, dokumentatzen eta pentsatu nuen interesgarria izango litzatekeela,
erzebet bat horiren gana aiegatzea eta benetan pentsatzea. Bueno, gauza da, emakume hau, uste ezagutuko duzu, emakume hau konsideratua da munduan heriotzarik gehien eragin duen emakumea. Esaten denez, bera bizi izan zen 15. mendean, Hungaria aldean edo, Transilvania aldean hobeto esan da, familia oso aberats bateko alaba zen, gero eskondu zen oso aberatsa zen beste gizon batekin, beraz, biak elkarrekin ziren super mega aberatsak, eta gauza da, gizona hiltzen da, eta emakumeak erabakitzen du, berak kudeatuko duela bere ondasun guztiak eta bere aberastasuna. Eta horra hasten dira mugimenduak. Habsburgen erregetza edo erregetza da eta laburbilduz. Gauza da, emakume honi suposatzen da, hori esaten dute, epaitu egin zuten eta sententzia jaso zuen eta horrela pasatu da historiara. Berarentzako lan egiten zuten 600 bat neskatila Virgini odola ateratzen zietla metodo oso berezi batekin eta purka-purka hiltzen zirela eta odol hori erabiltzen zuela, bainatzen zela, hartzen zuela eta bestelakoa gaztetasunari eusteko. Hori da, historia laburbilduz oso interesgarria da eta ez baduzu ezagutzen, sarean gauza pilo bat dago berari buruz, ikusi, pelikulak ere egin dira. Gauza da, beti egin direla pelikulak, eta hortik zetorren nire gauza, beti egin dira pelikulak berresten teoria hau. Zu ikertzen hasten zara eta konturatzen zara, teoria honek pitzadura asko dituela, ez? Besteak beste esaten da, ez zela egia, hain zuzen ere izan zela horrelako amarru bat bere diruarekin eta aberastasun guztiekin gelditzeko, bere lengusu bat egon zela tartean, hain zuzen ere akatu egiten duena erzebet bat horik ipuin honetan, eta, konturatzen zara gizonek asmatu duten istorio bat dela, eraiki duten istorio bat dela, emakume hau pasadadin historiara, emakume eta uste deitzen dela dukesa odoltsua edo lako izen badauka, eta ni horretan ari nintzela, ez dakiz zelan egon zen horrelako batzuetan ideia gurutzatu egiten zaizkizu buruan, eta bentsatu nuen, bolada bat pasatzea emakume honen bizitza, mailegu bat da, ez? Edo kolonizazioa, ez dakigu. Eta hortik hasi zen idaztea. Egia esan, asko kostatu zitzaidan, behin ja ideia eukin nuenean ekin nion, baina maileguatik ipuinera pasatzea izugarri kostatu zitzaidan. Izan ere, inguruko askorekin galdetzen nien, zuek ze ipuine idatzeko zenukete mailegua hitzarekin. Egia da, maileguak nolabait bideratzen zaituela liburuetara, ez? Eta askok liburuekin zerbait egiteko, eta, lortu nuen. Hortik ez egitea. Niretzat izan zen, ondo hori, lehenengo gauza etorri zitzaidan izan zen liburuena, eta erabaki nuen hortik jarraitzea, batez ere, momentu horretan, proposamena iritsi zitzaidan momentuan, eta orain ere bai, baneukalako kezka oso, nik eta inguruan dauzkadan lagun batzuek, badaukagu kezka oso konpartitu bat, da ea nola zahartu nahi dugun. Eta lagunak zahartzaroan, eta pixka bat horrekin bueltakari ginen, eta umerik edo bikoterik izango ez bagenuen, nola nahiko genuen gure zahartzaroa bizi, eta hor ari ginen bueltaka kontu horiei. Eta orduan etorri zitzaidan, lagun bat, berak badauzka ja 50 ia 60 urte, eta 2 lagunekin bizi da. Eta ez da bat ere ohiko hau. Eta orduan, pixka bat, baita orain, badagorlako borroka bat edo ez, zure etxekidea, baina ez dena ez, aidea ez, bikotea ez, hiltzen denean edo gaixotzen denean, ze eskubide daukasunzuk etxekide bezala, ezta? Eta pixka bat horrekin, kezka horrekin ari nintzen, ni lagunekin bizi naiz, eta nire lagunak gaixotzen direnean nik laboralki ez daukat eskubiderik, eta pixka bat ari ginen horrekin.
Eta orduan nahi nuen hori ekarri. Baina nuen nahi ekarri besterik gabe, eta hori iritsi zenean maileguaren proposamena iruditu zitzaidan liburuaren bidetik ekarri nezakela hori. Eta askotan pentsatzen dudalako liburutegietan, liburu batzuk oso mailegatuak dira, beste batzuk ez, baina ezakit, liburu horrek pasa ditu 20 egun pertsona baten etxean, eta pertsona baten eskuartean, eta beti sortzen zitzaidan zenbat etxetan egonda hori, eta zenbat kontatu lezake liburu batek mailegatu duten beste mailegatu dutenean, ez? Eta orduan baneukan pixkat hori, eta erabaki nuen biak lotzea, batetik ondo etorkidalako liburuaren maileguaren prozesu hori norbaiten etxera sartzeko beste era batera. Eta etzena pertsona baten ahotsetik, baizik beste ahots batetik. Eta aldi berean nahi nuelako kezka horiek eta aidetasun mota desberdinak ekarri, ez? Ez direnak hainbeste bikotearekin edo odoleko familiarekin lotutakoak, baizik beste era bateko zuhaitz genealogikoak ekarri nahi nituelako. Eta orduan iruditu zitzaidan, hor gertatu ziteken mamia edo bazela lagun batekin bizitzen pertsona bati lagun hori hiltzen zaionean zer gertatzen den, ezta? Eta pixkat hortik izan zen dena, eta orduan hasi nintzen erabakitzen zen liburu izango zen protagonista. Eta erabaki nuen izango zela oso gutxi mailegatzen zen liburu bat, baita hor pixkat sartu nahi nuelako ere, liburutegira, ni asko joten naiz liburutegira, eta ikusten da zer mailegatzen den eta zer ez, eta ez dakit, pixkat hori nahi nuen. Eta gero, batez ere nahi nuen, zen mailegua entzun nuen lehenengo momentuan, lehenengo etorritzaidan bankuan, banketxea. Eta nahi nuen zentzu merkantilistatik atera, zen maileguarekin lehenengo etortzen zitzaidana bazen banketxea edo dirua edo hipoteka, baziren kontu horiek, eta ez nuen nahi horri buruz idatzi, batetik ez dudalako ezer kontrolatzen lexiko horrek inguruan, eta bestetik neukalako gogorik horri buruz idazteko. Eta gero, zuen ipuinak irakurtzerakoan horrek harritu nau pila bat, ze zuek ere ez diozue zentzu merkantilistarik eman maileguari, eta pila bat postu nintzen, esan nuen, ze ondo, hiru ipuin elkarren berri izan ez dutenak idatziak izan arte, eta batek ere ez dio heldu, ez? Honi, eta hori, gustatu zitzaidan. Izan da poz handi bat. Esan daiteke Goizaldenen kasuan, zentzu merkantilista nolabait pixkat badagola, mailegutza horien gatiko jendeak ordaintzen du. Eta gaina, seguntazen klase sozialetan zauden, ezin duzu edo zen personaia aukeratu. Hori da. Baina, ez da zuzenean banketxe edo lehenengo etortu zaigun ideia horretara. Mega enpresa bat. Enpresa bat, igual Ainoak errandungo zati erantzunez, niri asko gustatu ditzaidan hori lagun bat izatea hiltzen zen persona hori. Segia, niri ere hor sartu zitzaidan heteroaraua nahi gabe, eta ikusi norbait hiltzitzaiola etxeko bat ez egize, pentsatu nun bikotea, segidan ez egize ba. Eta esan nun, ikusi nunean laguna zela, esan nun ze ona. Oin dela urte batzuk pasa zitzaidan eolako zera bat ez, hurbileko lagun bat hiltzea, eta jendeak ez gulertzen zure dolua, ez da ez zure familikoa, ez da zure... ez da, pixkat situazio raro batean bezala galitzen zara. Oixen, zure galderari antzunez, niri Goizalderi bezala kostatu zitzaidan pila bat gai aukeratzea. Mailegu haitzak nindun asko inspiratzen, eta gainera, ustut ez duela inoiz egin gai bat jarrita horlako lanik, normalean nik aukeratzen dut gaia eta hartzen dut, guain arte idatzi izan dudanetan, hartu izan dut interes berezia pizten didan gairen bat, edo hortik hasi izan naiz, ez? Orduan, komplikatu egiten zitzaidan. Eta, nik liburuana eta bankuana eta ere pentsatu nituen, baina ere ninduten bereziki interesatzen. Eta, hasi nintzen bueltaka pixkat personen artean gertatzen diren maileguen artean, ez? Askotan, personen arteko harremanetan nik ematizut zuri zerbait, zu niri bertzez zerbait, ez? Hor egiten da olako truke bat.
hori alde batetik, eta gero bertze alde batetik buruan neukan Ainoak aipatu duen kularen sistema hori, nik gizarte antropologia ikasi nun, eta horre landu genuen, Malinowski antropologoak deskribatzen duen truke sistema bat da. Eta orduan, pentsatu nun, ea ezingo tenuen aplikatu kula sistema hori ipuinean 3 pertsonaiaren bitartez. Orduan, 3 zati bezala dauzka ipuinak, eta 3 pertsonaia nagusi dauden niretzako, alde batetik hori paristarra, mendira doana, gero hartzailea eta gero ostatu bateko langilea. Eta nolabait, zirkulu bat bezala osatzen da 3en artean, eta 3ek ematen diete batak bertzeari zerbait. Eta, mailegua askotan igual ulertzen dugu, zuk norbaiti eskatzen diozu zerbait, eta gero itzuli egiten dizu. Eta hemen joku hori inbertituarenarekin, inbertitu alde batetik izan daiteke zuk inbertsio bat egitea, izan daiteke ere alderantzizko zerbait izatea, ez? Eta orduan, pixkatola da, lehenengo protagonista mendian galtzen da, eta hartzain batek favore bat iten dio, etxea utziz, orduan nolabait zorretan edo gelditzen da emakume hori. Gero hartzaina mendian dago eta kontua da ostatu bateko emakume batek janaria ekartzen diola, sobran daukalako edo. Eta gero azkenean neska horrek ostatu horretan bukatzen du bere lepoko bat berari emanez, ez? Eta orduan hor zirkulua izten da bezala, naiz eta 3ek ez duten elkar ezagutzen edo ezakiten 3en artean lotura bat dagoela. Eta inon hor nire pajeo mental totala. Eta saiatuko naiz hau ipuin batean jartzen, gero konstiente nintzen, igual etzela hola ulertuko dola, hola irakurriko, baina, abentura hortan sartu nintzen. Eta ni gero ere igual pixkat saiatu naiz, gehiago jabein ideia izan da, idazteko moduan zentratzen edo pixkat irakurri izan ditudan bestelako narrazioetan edo gustatu zaizkidan gauzak aplikatzen, saiatzen idazteko moduan edo, pixkat, hola ibili naiz. Badago kontu bat, aipatuko dudala bakarrik aminoz gara hortan sartuko, baina kuriosoa egin zait, oso diferenteak izan arren eta 3 unibertso diferente planteatu arren eta zuen artean kontakturik izan ez arren, Aneren eta Ainoaren ipuinetan gertatzen da gauza, oso kuriosoa dela lehenengo esaldia, ni flipatu dut esan dut, hauek geratu dira, edo kafe bat hartu dute. Aneren ipuinaren lehenengo esaldia da, norabidez aldatzeko egun egokia zein den galdetuta, ez luke seguru aski hortziralea erantzunen. Eta Ainoaren ipuina hasten da, hiltzeko egun ona halakorik balego ez da igande arratsalde bat. Hau da, biek egin dute lehenengo esaldian, lehenengo gogoeta berdina eta nik bi ipuinak aurrean izan da, hemen trampa dago edo, ez da. Baina, oso kuriosoa ez, graziosa gaina, guk elkar ezagutzen genuen aurretik bersotatik eta nik, ontarako deitu nindutenean, Ainoari erran nion, zer iruditzen zaizu elkarri pasatzen badugu ipuina aurretik irakurtzeko, nire gustatzen zait normalan lagunei pasatzea iritzia jakiteko eta ja idatzita geneukan, pasa genuen elkarri eta irakurri nuen lehenengo esaldi eta eta nik gero apunto nintzen aldatzeko, baina hola utziko dut. Gauza polita hauek gertatzen direla batzuetan. Eta gauza oso kuriosoa ere badago eta da 3ek esan duzue, berez mailegua oso hitz zabala dela eta hasieran nondikan heldu hor bidai horretan egon zaretela luz eta ez dela erraz izan topatzea bidea, baina 3ek izenburuan aipatzen duzue, hitza bera, mailegua, eta hori ez da hainoikoa, beti, izenburuak jartza bakigu ze burua ustea izaten den askotan, gutxienez niretzako bada, eta 3ok sartu duzue hitza izenburuan bertan da gainera
Adibidez, arreta ditu dit zurea negazio batekin dator, ez? Okupazioa ez da mailegutza. Orduan, ja ikusterako antitola esan eta honek buelta bat eman nahi izan dio, nahita eta izenburutik hasita, ez da? Baina, bueno, pues, pixkate hausnartza, nola izan da zuentzako izenburua erabakitzearena. Hasieratik amazan eukaten izenburua argi, izenburua noiz dator. Nola, mesedez, nola jartzen zaio izenburua ipuin bati. Gira, ni izenburutarako esan behar dut errez etortzen zaizkidala, eta honekin ikaragarrizko burua usteak eduki ditut. Eta aitortu behar dut, spoilerrak egiteaz gain, aitorpenak ere egingo ditugu. Aitortu behar dut, mailegu hitza sartu nuela titularrean, izenburuan, batez ere inork ez esateko gero, baina hau ez da mailegu bat. Tituluan dago. Orduan, behintzat, hor joan dadila, ez? Baina, bueno, izenburua birritan aldatu nuen, eta honek beste bide bat hartzen badu ipuin honek, 3. aldatuko duz ez nago oso ados, baina, bueno. Kolonizazioa iruditzen zait egokiagoa mailegutza baina, bueno. Eta zure erantzunari, zure galderari edo zure zalantzari erantzun da. Bueno, nik, persona hauek egiten dute turismoa. Eta turismoa egiten dute, ez leku batera, egiten dute persona batengana edo turismoa. Orduan nik zalantza asko nituen eta ditut, guk turismoa egiten dugunean zen neurritaraino ari garen kolonizatzen, ezagutzen ditugun edo ezagutu nahi ditugun toki horiek. Eta, klaro, emakume edo berdin zait, persona batengana egiten badugu mailegutza, hau da, bere gorputzaz eta bere bizitzaz baliatzen bagara guk nahi duguna egiteko, hori zer da? Mailegua ala kolonizazioa. Hortik dator. Baina ikusten dut, pixkat, Ainoaren kasuan kenduta mailegutza oso argia dela, ez? Osea, liburu baten mailegutza zuzena dago, eta hor ikusten da, beste bietan, bai hausnarketa hori egin dudala, alde batetik, adibidez zure kasuan, iruditzen zaidalako, galdetzen dion dene buruari, mailegutza da bueltan espero ez duzuna, igual oparia da, ez? Eta, bueno, eta aipatu da, trueke sistema bat dago, ez? Mailegutza zirkuito bat. Egia da liburuaren mailegua bai dagoela hortikan, liburua bai espero dute bueltatzea. Ostatuko emakume honen ilobak, liburuak uzten dizkio hartzainari, eta horiek bueltan espero ditu ordan. Nik esaten, hemen mailegua sartu du, atzetikan, baina bestea, gehiago bai trueke sistema bat izan daitekela. Eta zure kasuan hori negazioa izenburuan jartzearena, pentsatzen, klaro, azkenean, gorputz bat okupatzea mailegutza da, gorputz hori mailegutzan hartzen duzu, denboraldi baterako hartzen duzu, eta gero itzultzen duzu, itzultzen zarazu, baina mailegutza hor badago. Eta nik izenburua ulertu nuen gehiago, denbora epe hori pasatzen badute, luzatzen badira, gorputz horretan, arriskua dago jada hortikan ezin ateratzearena. Orduan hor bai okupazio bat egon daitekela, ez? Horregatik da? Baina turismoa egiten dabe gorputz horietara, astebetez bizi dira gorputz horietan eta bizitza horietan, eta kristonak egiten dituzte, eta gero alde egiten dute. Esan nahi dut, zer egiten dute benetan bizitza horietan, ez? Kasu honetan justizia poetikoa egiten du. Baina, esan nahi dut, akatzen du historian bera akatuko duen gizon bat, ez? Baina berez zer egiten dute? Zer aipatzen da gizon bat, pistatxoen erregea, Kleopatraren gorputzera doana, eta hor gelditzen dena. Zer egiten ari da pistatxoen erregea Kleopatraren gorputzean, ez? Zer ganera, beraiek doaz informazioarekin. Osea, esan nahi dut, imaginatu, etorkizunetik norbait datorrela gure gorputzentzan sartzen dira, gure bizitzarekin egiten dute nahi dutena, baina beraiek badute informazioa, badakite nora doan nire bizitza zer gertatuko den. Eta eraldatzeko, eta de hecho, eraldatu egiten dute dena, ez? Orduan hori mailegua da?
Nik ere zalantzak dauzkat, horregatik iruditu zait negazioa izenburuan jartzea oso ondo dagoela. Bai. Bai. Eta gero gauza bitxi bat irutu zait aman komunean dituztela ipuin biek, beraienak, eta da, lehenengo, bai La Condición Humana eta baita liburu hori, bueno, poesia liburuaren kasua esaldi bat bakarrik irakurtzen da, baina La Condición Humanan teorian ez du irakurri, eta ez du irakurriko. Eta gero, zenbat bakardade dagoen. Ze liburuaren historianetan, liburua bakarrik dago, osea, dago liburu zinguratutako leku batean, baina bakarrik, eta zure ipuineko protagonistak ere bakarrik daude. Galdu egiten da bakarrik, borda batean dago bakarrik, taberna batean dago bakarrik. Osea, zenbat bakardade dagoen, ipuinetan. Bide batez, niretzako protagonista, Mairen ipuinaren protagonista Pierre da, artzaina da. Baina, bueno, hori da egiten diren irakurketak, Eta zuen izenburuei buruz. Bueno, a ber, nik Goizalderen izenburua aitortu behar dut kantatuz irakurri duela denbora guztian zetortzen zitzaidan okupazioa, ez da delitua. Eta orduan bazen, galdetu nahi duen, ea hortik bazeukan zerik edo ez, orduan okupazio hori ez nuen pentsatu. Denbora guztian egon naiz okupazioa, ez da bai egutza. Hoxe, baina bai, gustatu zaidan ere bai. Gorputzaren okupazioa. Claro, hori da. Bai. Ez beste okupazioa. Eta gero hori, Maianeren izenburuare, uste dut izenburuek asko esaten dutela liburu ipuinei edo dena delako buruz. Eta nire kasuan izan zen, azken, de hecho, aritzekin uste dut egon ginela pixkat ea ze izenburu jarri, ze neuzkan 2 edo 3, baina argi neukana zen bizitza bat badirelako igual ipuinean gertatzen diren bizitza asko, ez? Batetik badago hil berri den pertsona bat, bestetik badago bere ondoan bizitzaren zati handi bat pasatu duen beste pertsona baten bizitza, zeinak aurrera jarraitzen duen bestearen heriotza gora bera, eta gero badago, ni sentitzen nuen, liburu bat mailegatzen duzun bakoitzean, liburu horri bizialdi bat ematen ari zarela. Ari zarelako zure etxera sartzen, zure esku artera sartzen, eta zure, ez dakit, bizitza bat ematen diozu, ezta? Eta gero liburu hori entregatzen duzu, eta beste batek hartzen duenean, beste bizitza bat emango dio. Eta pixkat, hortik nahi nuen izenburua pentsatu, bizitza bat maileguan hartzea edo ematea, jolas hori egin nahi nuen. Eta gero, azten delako heriotzari buruz hitz egiten ipuina, eta bain nahi nuen zen pixkat bizitzari alegarrantziarekin gora zerre egitea edo. Eta uste dut hor, bai Maianeren eta nire ipuinan, justo hasieran jarri dugu zita bat, eta zita desberdinak dira, baina funtsean berdina dira, ze bietan dago hartu emanaren ideia, ez? Eta uste dut, maileguaren zera horrekin nik baneukan, eta igual kula sistemarekin ere badauka zer ikusia, zuk zerbait mailegatzen duzunean, edo hartzen duzunean, aldi berean horri ere ematen diozu, eta hortik ere nahi nuen nire ipuina eraiki, ze liburu horrek kasu horretan protagonistari zerbait ematen dio, baina protagonistak ere ematen dio liburuari, ezta? Eta pixkat maileguan badagoela hartu emanaren zentzu hori, eta hartu eman hori ez dela beti balioak ez direla beti parekideak numerikoki. Eta, beste era batera egiten direla truke horiek. Orduan, pixkat hortik ekarri dut izenburua, baina ez dakit, etorri zitzaidan izan zen. Ez dakit zure izenburua esan dugun. Bizitza bat maileguan. Nire kasuan hasieran beste izenburu batzukan, oso txarra, egia esan. Bi alinion Ainoari ipuina irakurtzeko, eta esan zian, ipuina oso polita, gustatu zait beste ez dakiz, eta esan zian, baino izenburua, eta ni mierda, harrapatu nago. Jarri nio zerbait, jarri hartzitea olako zerbait egia erran. Eta hori nibili nintzen bueltaka, izenburu jarriko dio, ez dakiz zer, eta ipuinen bazegon esaldi bat, justo neska gaztea hartzaiari hasten zaionean Malinuskiren teoria esplikatzen edo, momentu batean erraten dio, mailegu inbertitu bat da funtsean, baina taldeka. Eta hartzainak erraten dio zer, ez du ezer ulertzen. Eta mailegu inbertitu bat horrekin emile bueltaka, eta hori, lehen esplikatu dudan bezala zentzu bikoitza harrapatzen nion, eta iritu zitzaidan egokia. Eta hori jarri nion, eta Ainoari pasan nion berriro, eta erantzian, oso ongi, eta hori, jazta.
Bueno, esan beharra dago hiru ipuinetan pertsonaia emakumezkoak gailendu direla. Ainhoaren kasuan, nire irakurketan liburua da protagonista, baina bueno, zuk orain aipatu zu protagonista dela etxean dagoen emakume hau, biak izan daitezke. Baina, bueno, emakume bat da eta beste emakume bat Nikola ulertu dut dela hil egin dena, ez? Hortan, emakumeak daude hor. Zure kasuan, emakume batek egiten du turismo bidai hori, beste emakume baten gorputzera, eta gainera, ze emakume, ez? Eta gainera, enpresako zuzendaria eta langileak ere emakumezkoak badira. Eta zure kasuan Maiene, bueno, hiru protagonista daude, baina iratetik bi emakumeak dira ere bai. Ezta? Eta orduan, bueno, pixkat, hori, interesa suertatu dut jakitea, hori autu konsiente bat izan ote den, edo tendentzia natural bat, edo idazterako momentuan pertsonaia zuengandik gertuago egoteagatik naturalki, edo nola izan den genero hautaketa hori? Nik uste dut, niretzako naturala da, zeni emakume bat naiz, eta emakume baten gorputzetik idazten dut, eta pentsamoldetik, ez? Pentsatzen ari nintzen, gizonezkoei galdetzen zaie, zergaitik diren protagonistak gizonezkoak? Nik uste dut naturaltzat hartzen dela, eta hala hartu beharko litzatekela, ez? Arraro egiten da, gizon batek hautatu egiten duenean emakumezko baten protagonista edo. Eta gainera, ez bakarrik, arraro egiten da eta neurri batean hartzen da... Mesfidantza espizki. Bai, eta ez dut esango traizioz, baina, bueno, a ber, orain emakumeen kontua modan dago, feminismoa puri-purian, eta hau doa, esan nahi dut, ez dakit, nik naturalidazte, uste dut atera zaidala, eta gero ikusten dut, etorkizunean, zergaitik, bueno, a ber, emakumea da enpresako jabea, baina nik ez dut esan emakumea denik. Eta bere izena da Fliss. Fliss. Zai dut, nik emakumetzat hartzen dut, eta uste dut emakumea dela, baina egia da, uste dut ez dela adierazten, igual momenturen batean, baina... Nik uste dut Anderea... Anderea esaten da? Hori ez igual nik asmatu dute. Baina, igual, modu automatikoan igual joan. Bestea, enpresako besteen Naima Norza Garai Anderea esaten da. Bai, hori emakumea da, baina Fliss... Ja. Baina bagude buruak. Fliss ez dakit. Igual zu emakumea zarelako ere irakurri guk emakumea. Hori da, niri hori pasatzen zait, Hain nahi zuen ipuin liburu bat irakurtzen emakume idazle batena, eta ipuin batzuk hasten dira, eta ez dago oso zehaztuta generoa, eta errepente enteratzen zara gizona dela, eta egiten dut, ez dakitze nahi gabe lotzen dut, nola emakumea idazlearen, aurre suposatzen dut emakumea izango dela, eta ez dut zertan, baina. Bai, nik ere, Fliss izena jarri nion, eta iruditzen zait, 2000 urtean Fliss izango dela Euskal Herriko izenik ohikoena seguruen. Fliss eta, en fin. Eta pentsatu, bai, orain pentsatzen dut, bai, emakumea da, baina, klaro, ez du zertan, ez dakit esaten dan, bestea bai, Ja, bai, agian nire... Bai, nik ere, orain esan duzuna esan dut, ui. Bai, eta besteen kasuan. Niretzat, autu oso kontziente bat izan zen kasu honetan, eta uste dut, autu politiko bategatik egin nuela, uste dudalako lehen aipatu dudan zahartzaroaren kezka horiei erantzungo diogunak emakumeak izango garela, edo erantzuten ari zaizkionak orain ere emakumeak direla, ezta? Eta horregatik hartu nuen. Eta uste dudalako baita, nire inguruan behintzat, lagunekin bizi den jendea emakumeak dira. Eta justu aurrekoan beste kontu bategatik irakurri nuen Kurdistango gerrilla batek aipatzen duela egunen batean armak hartuko dituztenak izango direla emakumeak eta queerrak. Eta orduan gertatuko dela benetako iraultza, oso laburtuta esan dut, baina... Eta uste dut, armak hartzera iritsi gabe ere, gaur egun
eta gure inguruan, inora joan gabe hemen, Euskal Herrian ere aldaketak ematen ari diren, aldaketa politiko sakonak ematen ari direla feminismotik, eta hor agenteak badirela emakumeak edo pertsona queerrak, eta kasu honetan zahartzaroari buruzko kezka neukan, edo nola bizi, nola hil, nola zahartu, norekin bizi, eta pixka kezka horiek uste dut gaur egun zahartzen ari diren emakumeak ari direla horri heltzen, eta zahartuko garenok ere helduko diogula, eta errezelua daukat emakumeak, feministak, queerrak izango garela horri helduko diogunak. Orduan pixkat hortik, ez zitzaidan ez da sinesgarria egiten bi gizon elkarrekin bizitzea lagun bezala. Ez zitzaidan sinesgarria egiten idazteko, orduan horregatik aukeratu nuen. Nire atzen oso konstientea izan egiarran. Pentsatu nuen lehenengo personaia Parisko mendizale hau zen. Benetazko persona batean inspiratuta dago. Kontua egin genula olako ibilbideat mendian udan. Eta ezagutu genuen emakume bat bitxigilea zena eta egiten zituna oso luxuzko bitxiak. Eta, niri bitxia iruditu zitzaidan. Eta gainera paradoja hori bate galdetu zion, orduan zuk egite dituzun bitxiak ezingo dituzu inoiz zuk jauntzi. Hain dira garestiak ez, eta esaldi hori sartu dut kontakizunean, hartzaile galdetzen dio justu. Orduan sekula jauntzi ezinen dituzun bitxiak egiten pasatzen duzu eguna. Horrekin hasi nintzen egia erran. Eta orduan ja emakumea zen persona hori. Gero hartzailea sartu nuenean duda izan nuen hartzailearen generoarekin, pentsatu nuen polita izaten antzela ere hartzailea emakumezkoa izatea. Azkenean erabaki nuen gizona izatea. Eta pixkat jolastu nahi nuen ere, zuga aipatu zenun estereotipo horrekin, ez? Alde batetik, estereotipo edetzen du hartzailea gizona txabola batean bizi da, baina gero beste leku batzutatik puskatzen ditu igual estereotipoak. Eta gero azken biak ostatuko emakumea eta korrikaduan beste neska gaztea, ez dakit. Hola sortu ziren. Nien buelta asko. Bueno, ez dakit nola goazen, bale. Gauza bat geratu zaitor, baina, bueno. Itzein dugu gero, bazkaltzen. Eskerrik asko zue hiruei, zuen ipuinei, eskerrik asko idazteagatik, konpartitzeagatik, hona etortzeagatik, da eskerrik asko zuei hemen egoteagatik, eta jarraitu dezagun idazten, da solasten idazten dugunaren inguruan, eta elkar irakurtzen batez ere. Mila esker.